Kaixo guztioi, bideo honetan 2014ko ekainean agertu zen ariketa bat egingo dugu, indukzio elektromagnetikoarekin zerikusia daukana, esaten digute espira karratu bat daukagula, irudian bezala, aldea ematen digute 6 cm-takoa, beraz, egin dugun lehenengo gauz izan da azalera kalkulatzea metro karratuetan. Eta eremu magnetiko bat dago itxura honetakoa. Bale, mugatua da, bale, eremu magnetikoa eskumara, eskerrera, bera eta gora ez dago gehiago bakarrik zonalde honetan. Eta esaten digute eremu magnetiko horren balioa direla 0,8 Tesla. Esaten digute, kalkulatzea, zein izango den indar elektroragile induzitua. Eta baita ere adieraztea, espiraren zein noranzkotan egingo duen korronte elektrikoa. Gogoratu, orain arte ez zaigu agertu, baina korronte elektrikoaren noranzkoa eskatzen digutenean, Lenzen legea erabili beharko du. Orduan, 3 atal dira, bakoitzean egoera ezberdin bat ematen digute, lehenengoan eremu magnetikoaren balioa bikoizten da. Hau da, aldatzen dena da eremu magnetikoa, eta eremu magnetikoa aldatzen denez gainazal batean zehar, orduan fluxu magnetikoa aldatzen da, eta orduan indar elektroragilea kalkulatuko dugu. Beraz, bagoaz lehenengo atalarekin. Bagoaz atalarekin, esaten dugute eremu magnetikoa bikoizten dela 4 segundutan. Fluxu magnetikoa kalkulatzen dugu, kosinu tita bat balio du tita 0 gradutakoa dela, ikusten dugunez, espira horren vektore normala hau bezalako zerbait izango zen, bai? Eta beraz, vektore normala eta eremu magnetikoa paraleloak dira, beraz, hau bat balio du. Eta aldatzen dena kasu honetan denborarekin eremua da, beraz, menpekotasun temporala beri jartzen diogu. Deribatu egiteko, daukagu B temporala bider S, konstantea kanpora atera daiteke biderkatzen dagoelako funtzioarekin, eta gertatzen zaigu azalera bider eremu magnetikoaren deribatua. Esaten digute aldatzen dela 4 segundutan bikoizten dela. Ez digute esaten nora aldatzen den, beraz guk onartuko dugu aldaketa lineala izan dela. Hau da, beti abiadura berdinean aldatzen dela. Hori gertatzen denean, hau jarri dezakegu. Deribatua izango dela, eremu magnetikoaren aldaketa, zati denboraren aldaketa. Eremu magnetikoaren aldaketa izango da, eremuaren bukarako balioak enasirakoa, eta denboraren aldaketa izango da, bukarako denborak enasirakoa. Gure kasuan, hau zelan geratzen den, azalera jartzen dugu kalkulatu dugun balioa, eta nola esaten diguten, hasieran 0,8 Tesla balio duela eta bikoiztu egiten dela, bukaeran izango da 1,6, hasieran 0,8, eta guztia 4 segundutan gertatzen da, bukarako denbora 4 segundu, hasierakoa 0. Bakian 6 minus 0,8, 0,8, lauken 0 lau, egiten dugu zatiketa hau eta biderketa hau, eta lortzen dugu hau. Eta gogoratu azkenik negatiboa jarri behar diogula, indar elektroeragile induzituaren balioa delako honen negatiboa. Beraz, lortzen dugu, A atalean, indar elektroeragile induzitua, hau da, indar elektroeragile induzitu horrek sortuko du gure espiran barrena korronte elektriko bat, eta ez dakigu zein den bere norazkoa, baina badakigu existituko dela. Eta balio du -6,2 biramar ber -4 volt. Ondoren, egingo ditugu 3 atalak kalkulatzeko zeintzu diren bere indar elektroeragileak, eta azkenik Lenzen legea aplikatuko dugu kasu bakoitzean ikusteko korronte elektrikoaren noranzkoa. Beraz, orain egingo dugu B atala. B atalak esaten digu eremu magnetikoaren noranzkoa aldatu egiten dela 2 segundutan. Hasieran balio du 0,8 eta gorantz aplikatuta dago, eta 2 segundu balio pasatu ondoren eremua izango da barroranzkoa eta baita ere 0,8 Teslakoa. Baina hau izango da positiboa eta hau izango da negatiboa. Planteamentua berdina da, aldatzen dena eremu magnetikoa delako eta modu linealean, beraz, onarte egindako guztia berdina da. Zer da aldatzen dena? Orain bukarako balioa eremuarena izango da -0,8 Tesla. Eta hasierakoa jarraituko izaten 0,8. Eta denbora, 4 segundu igaro beharrean, bi bakarrik pasatu direnez, biken 0 jarriko dugu. Eta lortzen duguna izango dau, aldatzen diogu zeinua indar elektroeragile induzitua deribatuaren negatiboa delako, eta lortzen dugu urrengoa. Bigarren kasuan, indar elektroeragile induzitua balio duela 2,88 biramar ber -3 volt. Bagoaz, C atalarekin. Bale, hirugarren atal hau, orain arte egindako ariketa guztitatik pizkat ezberdina da. Esaten digutena da, espira, hasieran karratu hau dena, eskuin alderantza mugitzen dela 2 cm segunduko abiadura segundu batean. Hau da, 2 cm egiten baditu segundu batean 2 cm mugitu da. Eta hasiera batean, hau izaten du 6 izaten, hau izango da 2 cm mugitu delako, eta hau izango da 4 cm. Hori oso erraz ikusi dezakezue. Zer da gertatzen dena? Eremu magnetikoa ez dagoela espazio osoan zehar, bakarrik espazio mugatu honetan. Eta orduan, espira mugitzen bada, espiraren azaleraren zati bat
egongo da eremu magnetikoaren kanpoaldean. Eta fluxu magnetikoa izango da eremu magnetikoa bidera azalera, baina bakarrik azalera zeinetatik eremua pasatzen den. Beraz, azalera hau, nola ez daukan eremu magnetikoa, ez dugu kontatuko hemen. Horregatik esaten dugu, beti bezala, B bider, S bider kosinu tita, angelua ez da aldatzen, espirak ez duelako birarik ematen, trasladatzen edo desplazatzen delako. Baina hori bai azalera denborarekin aldatuko da. Espiraren azalera ez aldatzen, baina bai aldatzen da espiraren azalera zeinetatik eremu magnetikoa zeharkatzen duen. Hasiera batean, espira osotik zeharkatzen zuen eremu magnetikoa, eta bukaeran bakarrik azalera honetatik. Horregatik esaten dugu, azalera denborarekin aldatzen dena. Bigarren atalean da aurrekoaren berdina, baina orain menpegotasun temporala esek daukanez, B kanpora ateratzen dugu konstante bezala, eta orain daukagu deribatu hau. Aurreko bi ataletan erabili dugun logika berdinarekin azalera aldatzen da denborarekin, baina aldatzen da modu lineal batean, abiadura konstantean mugitzen delako. Beraz, deribatu hau aldaketa honetan bihurtu dezakegu. Gogoratu deribatu eta aldaketa bakarrik izango direla berdinak, aldaketa lineala edo konstantea denean. Vale? Azaleraren aldaketa izango da bukarako azalera efektiboa, hau da zeinetatik eremua pasatzen den, eta hasierako azalera efektiboa, kasu honetan espiraren azalera osoa izango dena, eta berdina denborarekin. Eremu magnetikoa beti da berdina, 0,8 da aldatzen. Bukarako azalera, nola kasu honetan ez den guztia izango da 4 zentimetro bider 6 zentimetro, 24 zentimetro karratu, hau da 2,4 bider 10^-3 metro karratu, eta jartzen dugu hemen. Eta hasierako azalera izango da, lehen hasieran kalkulatu dugunaren berdina. Egiten dugu bi hauen arteko genketa, eta nola bia daukaten 10^-3, egin dezakegu 2 ken 4, ken 3 ken 6, minus 1 ken 2, bider 10^-3. 1 ken 0, bat ematen digu. Hau egiten dugunean, lortzen dugu, minus 9,6, bider 10^-4. Eta indar elektroragila kalkulatzeko gogoratu zela, honen negatiboa, beraz honeri zeinua aldatzen diogu, eta lortzen dugu, indar elektroragila izatea 9,6, bider 10^-4. Hau da lehenengo ariketa, eta printzipioz bideotan egingo dugun bakarra, zeinetan fluxu magnetiko aldatzen den, azalera aldatzen delako. Eta ez dugu deformatzen gure espira. Egiten duguna da, mugitzen dugu, eta espiraren zati bat geratzen da eremu magnetikoaren kanpoaldean. Eremu magnetikoa mugitzen, baita ere lortuko genuke azalera hau nolabait aldatzea. Orain, 3 hauetan lortu behar dugu jakitea, korrontea noranzko batean edo bestean egiten duen. Bagoaz ikustera zein den korrontaren noranzkoa, eta horretarako Lenzen legea erabiltzen dugu. Kasuan, eremu magnetikoaren balioa ikusti egiten da 4 segundutan. Hasieran fluxu magnetikoa positiboa da, eta denborarekin gertatzen dena fluxu magnetikoa handiagotzen dela, zergaitik eremu handitzen delako, beraz fluxu magnetikoa handitu egiten dela. Eta Lenzen legeak esaten zuena, zen, fluxu magnetikoa handitzen bada, gure arian sortuko da intentsitate bat, eta intentsitate horrek sortuko duen eremu magnetiko induzitua egingo du gure fluxuaren kontrakoa. Hau da, fluxu magnetikoa handitzen bada, hemen sortu behar da intentsitate bat, sortzeko eremu magnetiko bat negatiboa, beraz. Hau positiboa bada, hau negatiboa izango da. Eremu magnetiko positiboak izango ziren goruntza, eta negatiboak iza bezalako bat, ezta? Hau da, eremu magnetiko bat barrurantza doana. Eta hori izango da induzitua. Ez da honen berdina, Hau da, eremu magnetiko hasierakoa. Induzitua da sortuko dena emetik intentsitate bat garraiatzegatik. Orduan, nola dakigunez, eremu magnetikoa izan behar dela barrurantza, modu bakarra hori bezalako eremua lortzeko da intentsitatea erlojuaren noranzkoaren alde egitea. Eta hori gogoratu, eskuineko eskuarekin ikusten dela, eskuarekin jartzen bauzue zuen atxamar lodia beruntza, eskuaren forma horrelako zerbait egingo izue. Aldiz, atxamarra goruntza jartzen bauzue, horrelako zerbait lortuko zenukete. Beraz, hasieran positiboa, aldaketa positiboa, eta hemen dagoakoa, Lenzek esaten duena da, aldaketa positiboa denez sortuko da eremu magnetiko induzitu bat negatiboa dena. Eta hori lortzeko, egon behar den intentsitatea izan behar da erlojuaren noranzkoaren alde. Guazen, B atalarekin. B atalean, nahiz eta hasieran fluxu magnetikoa positiboa izan, noranzkoa aldatu egiten da. Hasieran da 0,8 eta bukaeran minus 0,8. Beraz, eremua txikitu egiten da. Nola eremua txikitzen den, fluxu magnetikoa geroz eta txikiagoa izango da. Beraz, fluxu magnetikoa txikitzen da aldaketa horrekin. Nola fluxu magnetikoa txikitzen den, Lenzek esaten digu, eremu magnetiko induzitua izan behar dela honen kontra. Beraz, positiboa. Hau da, eremu magnetiko bat kanpoara alderantza. Hori izango da, sortuko dena. Eta hori sortzeko, espiran zehar, egon behar da intentsitate bat
honako noranzkoa daukana. Eskumaren eskua erabiliz, lehen esan dugun bezala. Puntutsuak erlojuaren noranzkoaren kontra eramango gaitu. Eta fijatzen bazarete C atalean, fluxu magnetiko positiboa da, nola desplazatzen den eskuinera geroz eta azalera gutxiago daukagu, beraz fluxua txikitu egiten da, egoera berdinean gaude, fluxua txikitzen denez, eremu magnetiko induzitua izan behar da positiboa, hau da, kanporantza ateratzen dena, horregatik intentsitatea honelakoa izango da, eta berriz ere lortuko dugu egoera.